Arratsaldeon ze moduz, arratsalde pasa bikaina daukagu Euskal Telebistan ikusi duzue. 14 minutu arratsaldeko 5:00 Pilar Kaltzadarekin nago. Pilar, arratsaldeon. Berdin. Azken aldia zu Kongon. Bai. Gu Bilbon, batu gara. Orain ja elkartu gara. Egin genuen, hitzordua. Bestak beste zuen bidai eta gero, etorriko zeinela kontatzen apurtxuet, bertan biztitakoa, baten batek galdua zuen. Zer egiten egon zarete bertan, hainbat emakume komunikatzaile batu zaretelako, bertako errealitatea liburuzko gogoeta egiteko, zelan joan da? Zoragarri, esperientzia zoragarria geurea, errealitate ikeragarri bortitza, bertan ezagutu duguna, bortitza eta aldi berean oso aberasgarria. Eta, zer egitera joan garen, entzutera. Funtsean, entzutera. Eta prest egotera, nolabait, entzuten dugun horrek gure barruan bidea egin dezan. Horrekin guztiarekin Euskal Herrira itzuli, eta aldugun neurrian behipein lagundu, bertan bizi izandakoa zabalduz, eta munduan makina bat tokitan gertatzen den hori nola zuzendu daiteken edo proposatzera. Intzidentzia lan esaten zaio horri, ez da? Ideia nondik dator? Zergaitik leku hori, zergaitik zeuek? Begira, emakume komunikatzailek, bertako emakume komunikatzaileen elkarteak gonbidatuta joan gara, AFEM deitzen da elkarte hori, eta, beraiek, eta hala da, emakume komunikatzaileak direla, niretzat benetan jainkosak dira, eta hala esan beharra daukat. Komunikaziotik abiatu zelako beren gogoeta, baina une honetan herrigintza proiektu ikeragarri bat dute bertan martxan. Zergaitik hori munduan makina bat tokitan zoritxarrez antzeko egoerak aurkitzeko modua baldin badago, alboan eta entre kulturaz Ellakuria Fundazioarekin batera gobernuz kanpoko erakundeek aspaldidanik martxan dutelako edo abian dutelako programa bat, emakumeak martxan izenekoa, hain justu ere hori ikertu eta egoera horietan nolabait eragiteko. Emakumeak garelako, neskatoak direlako eta soilik horregatik migrazio, desplazamendu eta bestelako biolentziasko testuinguruetan emakumeok pairatzen ditugun desberdintasun eta violentzia horiek agerraraztea da beren helburua. Afrika osoan dihardute, momentu honetan okerrezpanago 10 bat herrialdetan dago proiektu hori, eta horietako bata Kongo Errepublika Demokratikoa. Bertako egoerak oso ondo islatzen ditu, beste zenbait herrialdetan ere ikusten diren arazo eta violentzia estruktural horiek. Nolabait esateko, gerta daiteken guztiaren gertalekua da. Zeuek bi aldutako irudiak dira, ikusten ari garenak, aurretik esan didazu, emakume komunikatzaileek gonbidatuta joan da ikusten genituen irrati baten, ahotsa ze garrantzitsua den, baten batek esan zidanien, emakumeak ez dakiz zer, zuka atxa dakozu, atxaldean eta nainazu, guau, egia. Bai, eta deigarria eta niretzako, ikaspenik handienetakoa hori izan da, emakumeek hitz egiteko modua aurkitzen dutenean. Beste emakume batzuek, emakume hoiei hitza eman eta entzuteko modua egiten denean mundu aldatu egiten da. Mundu txiki hori, beraiena, bere mundu aldatu egin da, eta nik uste dut ikaspen hori ere hartu behar dugula guk. Zergaitik den garrantzitsua emakumei ahotsa ematea. Komunikazioaren mundutik sortu zen proiektua. Nahiz eta, legelariak, abokatuak eta badauden ere tartean. Komunikabideetan oso emakume gutxi zegoen garai batean, orain pixkanaka hori aldatzen doa, baino oso astiro, eta ohartu ziren beraiek bizi izandakoa etzela agenda publikora trasladatzen. Komunikabideek ez zutela hitz egiten, emakumeek berizikian, Kongon eta gerra garaian bizi izandako erabateko basakeria hori ez zutela jasotzen. Emakumeak beste emakume batzuengana inguratu eta beren historia kontatzeko inguru aproposa sortu zutenean, orduan hasi zen errealitatea aldatzen. Orduan hasi ziren jabetzen gertatutako horrek bazuela izen bat.
Eta gertatutako horrek beste bide batzuk ere egin zitzakela. Esate baterako, emakume hauek, testigantza horiek jaso eta gertatu denaren tamainazo hartuta lortu zuten emakumeen kontrako violentzia konflikto egoeratan gerra krimentzat aitortzea. Emakume horiek gabe etzen gertatuko. Emakume hauek gabe beste emakume horiek ezin izango zuten sekula esan gertatzen ari zitzaiena. Beren historiak azaltzeko gordinkeri horrekin, soiltasun osoz, kontatzeko adorea izatea oso garrantzitsua dela esaten dugu beti, baina behar da entzungo zaituen norbait. Handi da zunean, Pilar konturatu ziren, klaro, eureri gertatzen zaiena, ez da iristen medioetara, komunikabideetara. Zeuen bidaia hau be, Ukrainako gerra, estan egin zuen egunotan, eta geure planak be komunikabide moduen aldatuta, zuei utzitako lekua, beste leku bat hartu zuelako, esaten nabil. Kongo negotiek, Afrika negotiek, venga, zerrendan azkena. Emakumeen kontuk izate, venga, zerrendan azkena. Pobriek zara, zerrendan azkena. Bueno, hoxe ikusten da gainera, zenbait kontestutan, eta munduaren ikuspegi zabalago bat hartzen baldin badugu, gu munduko tokirik onenean, eta historiako garairik onenean sortu gara. Hortik bera, guztia da zaurgarritasuna. Gu gaude, gure kasuan emakume izatea da hor pixkat plan perfektua nolabait apurtzen diguna. Gainerakoan, privilegiatu gutxak gara. Zuri eta hile horik laguntzen du. Izugarri laguntzen du. Eta gure bakoitzak, testuinguru bakoitzan, desberdintasunak kokatu egin behar dira. Ez ditut gutxietxi inundik ere, guri eragiten dizkigutenak besteekin konparatzen ditudulako. Baina bai, testuinguruan jartzen ditugu, ze han violentzia erabat normalizatuta dago, violentziak teilakatu egiten dira, emakumea naiz, pobrea naiz, beraz, esplotaziorako, eta esplotazio berbaren adierarik zabalenean hartu hau, esplotaziorako lehen gaia naiz, eskubiderek ez daukat, izenik ez daukat. Zenbat urte dituzun galdetuta ez dakit erantzuten dizute. Zenbat seme alaba dituzun galdetuta ez dakit erantzuten dizuten. Eta hau ez da garai baten, da gaur egun. Proiektu honekin, gobernuz kanpoko erakunde hauek zabaldu nahi dutena da. Badaude, asko gainera, badaude emakume izateagatik guri eragiten dizkiguten violentzia eta eskubide urraketak. Migrari ez, desplazatu ez eta hitz egiten dugunean, errealidadeko gainerako esparru ez hitz egiten dugunean bezalaxe, genero ikuspuntua eduki behar dugu. Zalantzabarik. Genero ikuspuntua baino gehiago, hau nire kosetxakoa da, baino ez du esaten erakunde honek, baino neuk esango dut. Genero ikuspuntua baino gehiago, emakume ikuspuntua. Ze genero ikuspuntua badu gure relatuak, genero maskulinoarena. Hau da, emakume ikuspuntua txertatu egin behar da, ulertzeko zer den zure etxea utzi beharra. Askotan violentzia, pobreziak kanpora bultzatzen zaituzte, baina prozesu honetan violentzia eta pobrezia pairatzen duzu berriz. Zalantzabarik, kanporako bide horretan, migrari buruz horretan ari gara, ez dauen, prentsa horra daukate eskuartien, nortzuk dira, errefusiatuak esan dugu gerrak daude, eta hor zegeratuko nahi niretxien, hilko naute, bortxatuko naute, edo mugitzen naiz beste lekuren batera. Desplazatu klimatikoak, klaro. Bueno, bai. Ekonomia, ez dutenak ezer, eta beste leku batera joan behar direnak, bakarrik dauzenak, gaztiek, umiek, esan dakue, tratu sexualak eta biktima sexualak, denetarik dago? Denetarik dago, begira. Egoera zehatz bat, kasu zehatz bat kontatu ziguten, eta gainera oso kontatzeko moduan ere nabari zitzaien, ez da? Egonkaren eskualdean etnia desberdinak daude, eta gainera konflikto etnikoak ere badaude, garai batekoen genozidioaren oihartzuna datorkigu, hori baretu egin da zertxo bait, baino hor badaude eta emakume pigmeoekin egon ginen, pigmeoak dira eskualde horretan kate mailarik bajuena. Ja, danak dira zeak, baina hau dago mutur-muturrean, ez da? Eta beraiek kontatzen ziguten, beraiek tradizionalki bizi izan diren tokietan jadanik ezin direla bizi.
Beren etxeak oso etxe ahulak eta dira, baina babesteko eta lasto moduko batekin tradizionalki egin izan dira, eta esaten duten, lastori ez dugu aurkitzen. Lastori ez dugu aurkitzen, beraz, euria egiten duenean etxea busti egiten zaigu, baina ez gara kexatzeagatik. Osea, pneumonia kronikoak dauzkate gure umeek, eta besoetan zukaten umetxo bat, eta ez dula egiten zuen, hau da, gu desplazatu egin gaitu emergentzia klimatikoak, edo euria egin du sekulako lurbizia antolatu da, eta herriska osoa eramandu aurretik. Emakume batek kontatzen zigun, berak sendi osoa galdu zuela, bera egin zuelako mendi maldak. Bera bakarrik gelditu zen kanpoan, eta gerostikan prostituzioan zebilen, inungo babesa eta alakorik gabe noski, prostituziotik seme alabak jaio zaizkio, horiek ere kargu hartu behar ditu, eta badakit, buelta oso biurria eman dezakela, baina geukera egiten dugu. Pentsaten nabil, ezagututa izenak jarrita, aurpegiak jarrita historia hauei, iruditzen zaidalako neurin B gehiago iristen zait kontatzen zabiltzena zeuzaralako, ezagutzen zaitzutelako, nahi dut esan ikusle moduen, zergaitik jakin behar dugu hau oso deserosue da, zergaitik eta garrantzitsue honelako gauzak jakitea, hiru galdera baten amaitzeko, ze ikasizu pertsonalki, dinot, honek mugitzen duelako zeo zer, eta esan dakoa, apurtxu bet berbetan egon garelako programazio aurretik honen inguruan bebai. Karo, guk ezin dugu imaginatu eta ezin gara euren buruen sartu, gure zelan bizi garan kontutan izan da. Zer etorkizun dago? Etorkizuna badakizik kontzeptu moduen zer dan egunien bizi gara? Etorkizunaz galdetu genion, horietako emakume bati, eta esan zigun, irriparre eginez, beraiek, ametsak izatea, permititu izin duten luxu bat dela. Osa, ametsak gureak dira. Etorkizuna oso gauza aurreratua zala, eta beraiek horrelakorik ez zukatela. Nik ikasi dut, emakumeen hitzak gauzak aldatzen dituela. Emakume batek hitz egiten duenean, bere egia kontatzen duenean, berak, behar bada, berak denbora guztian esaten zuten, isiltasuna hautsi egin behar dugu. Isiltasuna hautsi egin behar dugu. Hausten den isiltasun hori kristala adala, beraiek behar bada liberatu egiten direla, baina guk ere min hartutzen dugula. Zauriak egiten dizkigu, beren isiltasuna apurtzen denean. Bereiziki konturatzen garenean, neurri baten behinepein, gure bizitzeko moduak eragiten dituela beren dramak. Neurri handi batean, guk sakeleko telefonoak urtean behin aldatu nahi ditugulako, behar ditugu beren etxeetan dauden mineralak. Eta bere etxeetan dauden mineral horiek, enpresa handiek, ustiatu alizateko beraiek alde egin behar dute. Eta normalean, kosta egiten zaie ez da, kosta egingo litzai guke denoi gure herria ustea, orduan kanporatu egiten dituzte, eta horretarako emakumen gorputzen gainean, eraikitzen da konfliktoa, gerra, bildurra, eta bar. Hori ikasi dut nire sakeleko telefonaren barruan munduko drama askoren jatorria ere badagoela. Eta baita ere ikasi dut, egoerarik zailenean beti dagoela etorkizun posible eta hobe posible bat bizkar gainean hartzen duena. Eta bereiziki, behintzat hori da nire esperientzia, emakumeak direla. Zeuen prentsa barrian, eta gainera eskuragarri egiten duzuen lan guztiak eskuragarri jartzen duzuelako, apurtxu bet berbagiteak zauri hoiei orbaintzeko balio izango alduela, eta garrantzitsua hori bai, Bai, hori ere garrantzitsua da, baina ez dut uste ukendua nahikoa denik neurriak behar dituzte. Hori ere esaten ziguten, Bale, ona etorri zeate, eskerrik asko, entzutera etorri zarete, eskerrik asko, zer egingo duzue honekin? Zer egingo duzue, eman dizuegun testigantza honekin. Eta, besteak beste egingo duguna da, Europako emigrazioen paktuan, emakume ikuspuntua txertatu dedin, erakunde publikoei eta eragile sozial eta politikoei, aldugun neurrian behintzat eragin kontuan izan dezaten, munduan barrena gertatzen diren basakeria hauek ez direlako ebita ezinak, badaukagu, emakume ikuspuntutik, babes neurri gehiago ezartzea, badaukagu inbertsio zuzenak
egitea jatorri lurraldeetan, eta bereziki badaukagu dauzkagun tresnekin akonpainamendu bat. Haize garrantzitsua esaten zabiltzena, zeskatuko emakume ikuspegia kontuan izatea gatazka honetan bebai. Esan duzuna, gatazka guztietan, emakumeek batu dizenien, bestak beste, gerrako bortxaketa horiek krimentzat hartu direlako. Hori bakarrik. Eta ikeragarria da, horrek aurrekaria ezartzen duelako, eta begira, orain kontuan hartu ni, eta nire seme alabak asmatorrela leku batera, eta ez da goletxerik kontuan hartu hori guztia gerra baten, ez armak eta konflikto betiko moduen, baino. Horri buruz hitz egingo dugu, Ukrainari buruz hitz egingo dugu, honi bebai, gure mutilek Juan Cruzagaz hitz egin zenuen. Gure mutilek zaino ze ondo gaur, hamen dakuz Iñaki Galdos eta Juan Cruz Lakasta, Artxaldeon mutilek. Artxaldeon, eta urte askotarako. Urte askotarako. Gerrik asko, gero eta zarrau. Bueno. Ze albizto nadan hori. Ze albizto nadan hori. WhatsAppak bialtzen zauzienak, bihotzak bakarrik orain zuzenien hau eta, Handa bil. Hala ere, iraingarriki gazte beste batzu ontzat. Beraz lasai. Eskerrik asko. Iñaki Galdos, Juan Cruz Lakasta, hitz egin zen duten? Bai, egia esateko lankide batek egin zion elkarrezketa, aurretik pixka bat solasean aritzerik euki genuen. Ederki azaldu duzue guztia oso agerian geratu da zeinen garrantzitsua den emakume komunikatzaile onak eukitzea, eta nik uste sakona azaldu duzuela kontua horregatik akaso geratuko naiz azaleko kontu batean, hango emakume komunikatzaileak aipatu dituzue, hau belarritik egindako komunikazioaren garrantzia, pentsatzekoa da komunikazio hori hainbatetan aurrez aurre gauzatuko dutela, baina irrati bat ere ikusi dugu irudietan, eta jakin nahi nuen, zerrati klasi den, badakit horrelako lekuetan batzutan, gerrati komunitario eta oso eredu interesgarriak izaten direla, eta horretaz galdetu nahi nizun. Ikeragarrizko proiektua da Mama Radio deitzen da, eta Mama Radio hau sortu zuten 2016 urtean, hain justu ere, lurralde horretan, komunitate desberdinetara iristea ia ezinezkoa delako. Nola osatzen da Mama Radioren programazioa? Benetan zoragarria da. Herriskatan, entzute klubak edo deitzen dituztenak dauzkate. Han elkartzen dira emakumeak, beraien artean, beren egunerokoa azaltzeko. Eta hor planteatzen dira eztabaidatu, azaldu, sakondu nahi dituzten gaiak. Eta hortik elikatzen da irratiko lantaldea programazioa osatzeko. Emakumeek zuzenean hartzen dute parte irratiko programazioan, baino azpitik gora iristen dira gaiak, tematikak, eta ez bakarrik kontatzea, baizik eta kontatzen ari garen honekin zer gehiago egingo dugun. Atzera bueltatzen da komunitatera eta bestelako proiektuak jartzen dira martxan. Esate baterako horrelako entzute klub batetik sortu zen, ibaiaren ondarra eta atereaz gero adobezko adreiluak eta egiteko proiektu enpresarial txiki-txiki bat, emakume talde batek, jadanik abian jarri duena. Eta hortik ere, oraintxe ikusten ari garen irudia, Femofon izeneko, hortxe ikusten dugu izeneko proiektua da, nola esan, ez da, 0,6 bat, baino telefono bidezko edo SMS mezu bidezko alerta eta aurreikuspen zerbitzu bata. Emakume horiek ere, zerbait gertatzen zaienean, mugimendu susmagarriak ikusten dituztenean, SMS bat bidaltzen dute Femofomera, eta handik bideratzen da sostengua, handik bideratzen dira behar diren laguntzak, eta bar. Ikustera junginenean nola funtzionatzen duen, azaltzen ari ziren, nola jasotzen dituzten deiak eta bar, eta une horretan bertan iritsi zen, neskato baten mezua, esan ez aurreko gauean aitak bortxatu egin zuela. Olakoa jasotzen direnean, herriska horietara eta entzute kluben bitartez, bideratzen da laguntza. Zer gertatu den, salaketa jarri alden, zerbait gehiago behar duzun, eta bar. Hau da, irrati bat da, baina funtsean herrigintzako oso tresna potentea da. Eta guk ikusi dugunetik, hori da momentu honetan, eskualde horretan behipen, komunitateen artean, egituratze minimo bat, lantzen ari den proiektua. Zirrikituak edo nondik? Esaten gabiltzena, gerra giroan gabiltzelako eta horri buruz hitz egin gu bai, klaro, bizitza aurrera du bai, zirrikituk nondik topatu behar die aurrera egiteko, irratsaio bat itxandun egunien Mama Radio.
Zeutan eus euroatxo entzuten nabil, da pentsatero nahi, Pilarrek zea hotz politza. Irratirako mamarradio bat egiteko. 13. eguna, Ukrainako gerran, Maidan plazan ikusi dituzue, informatiboetan irudiak, orkestra joten, plazaren erdian, eta bestak beste itxaruten ustez datorren, zuntxiketa hori bai. 13. egunaren bizperan, Iñaki, zegaz asko gara, ze komentarioaz asko gara? Bezai, gauza asko dago komentatzeko, ez? Eta, ez dakit, hainbeste gauza daude, esango nuke batzuek uste zutela bizkorrago joango zela Rusiaren inbasioa, eta esaten zuten, ez? Eta ez da zergaitik, baina uste baino geldoago doa, ez dakit, taktikoki den, edo zailtasuna dituzten, edo gero nik uste dut batez ere baiudi munduan zehar segulako alderdi beliko alde batea utzita segulako oihartzuna izaten ari dena eta sekulako ondorioak, ekonomikoki, energian inguruan, lerroketa berriak, aliatu berriak, asarre zeudenak adiskidetu ustez, adiskidezinak asarretu, eta gauza oso bereziak ikusten ari gara. Azken agian Venezuela eta Estatu Batuen arteko ustezko idilioa, Europaren inguruan gertatuko denak ere, batzue diote honek Europa batzeko balioko duela, ez dakit nik zalantza ditut, NATO indar berritzeko, edo batzuek aspaldi zioten, NATO-k ez zeukala zentzurik, eta hori desagertzen joango zela, beste Donald Trumpek hartutako hainbat erabaki medio, baina ez dakit, Suedian eta Finlandian, ez dakit, nik irakurri ditut, hainbat ezkerreko pertsona, orain arte NATOren kontrakoa zirenak erabat, orain eskatzen ari dena NATO sartzea, ez dakit, ni gauza garrantzitsu, gauza asko ikusten nahi naiz, oso garrantzitsua denak, baina batez ere momentu honetan garrantzitsuna da sekulako drama dagoela, eta milioika pertsona oso gizki pasatzen ari dela. Hori da garrantzitsuena, baina hortik kanpora, ez dakit, ni hemen... Juan Cruz, lehenengo... Bai, lehenengo hurbilketa batean... Lehenengo hurbilketa, esaten gabiltzen 13. egunien, honegaz gabiltzelako, segurazki fase danak pasatu ditugulako gaupe bai? Bai, eta hor, gerraren garapenari dagokionez, nik uste dute, badirudi zabaldu dela 12 orduko epea alako pasabide humanitarioak gauzatzeko, eta horren ondotik ikusiko dugu, nik uste dute egiazki, gerrak luze joko duen, Errusiari asko edo gutxi, kostako zaion inbasioa burutzea, amaitzea. Izan ere, hor, gerra kazetariek eta askotan salatu dute azken egunotan, eta hainbat adituk hori bera diote, giza pasabide horien bitartez herritarrak zibilak gusten dituztenean, orduan egurra dator, ez da egiazko egurra, eta orduan ikusiko dugu txikiziorik handiena, eta pentsatzekoa da sartuko garela gerraren tarterik okerrenean. Hainbat irakurketarekin, Iñakik egin dituen irakurketarekin, ikustu hor larrokatze berria gertatzen ari direla, iruditzen zait, gainbehera doazen mendebaldeko demokrazia liberala hauetan gerrarena izanen dela ardatz bat ere, gauzak nolabait ordenua ezartzeko eta ikusten ari gara edabideetan eta panorama politikoan eta joera autoritarioagoak eta horrekin bat ez datozenen kriminalizazioa eta ni horrek dezentek eskatzen hau. Eta gero eztabaida bat garrantzitsua eta honen guztiaren erdian dagoena energiarena, eta hemen darabilgun fakturazio sistema marginalista hori, eta horren gibilean dagoen guzia, eta zer nolako rola, zer nolako garrantzia dukan gatazka honetan. Egingo Diego azpimarra horri bai, besteak beste, lehendakariaren, Urkullu lehendakariaren hitzak gaur esaten, garesti, ordainduko dela guztia, energiari dagokionez eta bar. Saiatuko gara, galderak egiten, Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslean nazioartean aditua, Asierrekin gaude komunikazioan, Asier, arratsaldeon. Arratsaldeon. Apurtxu bet, gidoia moldatu dite Iñakik, horren beste pista emonda, zerbaitik doa, hain geldo, gatazka hau, zer gertatzen, negoziazioak ikusten ditugu, zeskatzen dute alde biek?
Bueno, printzipioz badakigu Errusiak zer eskatzen duen, orain, badakigu edozein momentutan ere aldatu dezakela. Printzipioz eskatzen duena da Ukrainaren neutraltasuna, Krimearen aintzatespena Errusiar bezala, eta Donbaseko bi autoproklamaturiko errepubliken independentzia aintzatespena ere bai. 3 elementu horiek jarri ditu mahai gainean, baina badakigu gerra luzatu ala, seguruenik hauek aldatuko direla, ze geroz eta kostu ekonomiko handiagoa, geroz eta bizitza kostu handiagoa eta odol gehiago, orduan eta prezio garestiagoa kobratu nahiko du segurenik Kremlinak. Zergatik dijoan poliki? Bueno, nik ez dakit Kremlina zer motatako plan egin dituzten, baina garbi dagona da Ukraina oso herrialde handia dela eta ez zela izango 2008an Georgian izan zuten operazio txiki hori bezalakoa. Orduan, espero zitekeen, behin eskala handiko gerra bat hasita, asuntua luzerako jotzea. Halere, luzerako pentsa dezagun, Jugoslavia bombakatu zuten garaian, NATOk 3 hilabete behar izan zituela. Ia. Eta orduan alde horretatik ere, oraindik ez da denbora asko pasatu, baina itxura guztien arabera denbora asko pasatuko da, eta negoziazioak, bai, elkarrizketak hasi dira, baina ez doaz oraingoz bide honetik, gogoratu dezagun ere, negoziatzaileetako bat, Ukrainar partetik eraila izan dela, eskuin muturragatik, eta hori ere ez da apenas aipatzen. Beraz, horrek adierazten diguna da, segurenik ere Ukrainarren artean arazoak daudela, negoziazio horretan posizio komun bat edo topatzeko. Apurtxu bet, gainbera horiek lakastak ipatzen zituenak eta lerrokatze berriak horri buruz berbetan egon gara, nazioarteko gainontzeko piezek zer diote? Europa daukagulako, Txina daukagulako, Estatu Batuak ditugulako, Errusiaren ustezko espantzio horretan be ezer esana dutenak? Bai, hemen lakastak eta galdosek esan duten bezala azken batetan aurre ikusten dena da, mendebaldeko blokearen kohesionatze prozesu azkartu bat, seguruenik Errusiar mehatxua upean, NATO kohesionatuko da, alere nik hortan ez dago ados Iñakirekin aipatzen zuenean gainberan zegoela NATO zabalkundean egon da, eta gainberan ez zegoen, Trumpek egia da estutzen saiatu zala pixka bat, estutzen batez ere herrialde horietan gastu militarra igo zedin, eta orain ikusten dugunez, igo egingo da, orduan alde horretatik kohesionatzen jarraituko du eta mendebaldea oro har kohesionatzen jarraituko du. Ze espero daiteke gainontzeko nazioarteko herrialdei buruz, ze gurean gerra honek sekulako jartzuna dauka, izan ere oso odoltsua izaten ari da, eta zoritxarrez Juan Cruzek zioen moduan, litekena da oraindik eta askozaz ere odoltsuagoa izatea herritarrek uzten baldin badituzte hiriak, baina errealitatea da munduko herrialde gehienetan ez duela hainbesteko inpakturik. Noski, inpaktua izaten ari da leku guztietan, baina ez da gurean bezain handia inpaktua. Eta seguruenik, bultzatuko baldin bada, negoziazioren bat, serioagoa esango nuke orain artekoa baino, eta presio importanteagoak etorriko baldin badira, presioak etor dakizkioke adibidez Errusiari Txinatik, dudari gabe, Txinarik gabe Errusiak ezer gutxi egin dezake batez ere arlo ekonomikoari dagokionean, eta hor Txinan ekatzen baldin bada seguruenik Moskuri presiona diezaioke gogor, eta bestalde hor negoziatzailei dagokionean artekaritza lana egin dezaketen herrialde eta hitz egiten baldin badegu Txina da bat, noskiz, Txina ondo eraman da gutxi asko ere Kiefekin, Ukrainako gobernuarekin, nahiz eta bere aliatua Errusia izan, baina hor agertzen ari dira alde batetik Israelek oso harreman onak ditu bai Moskurekin, bai eta Kiefekin, eta alde horretatik segurenik artekaritza lana egiteko oso estatu importantea izan daiteke. Badirudi bestalde ere Turkiak paper hori bete nahi duela, nahiz eta lerrotu den Ukrainarekin, baina mantentzen ditu Erdoganek komunikazio bide guztiak Putinekin, eta gainera bere borondatea da gutxi asko artekaritza lan hori egitea ere bai.
Asier, arratsaldeon lehenik eta behin, eta nik galdetu nahi nizun, zure idurikoz, ea zer nolako eragina duen gerra honen garapenean Europatik armak bidaltzearena. Badakizu hemen polemika handia izaten ari dela horren guztiaren inguruan, eta galdera da, zein enean da eraginkorra, zein enean ez da, nola da pusazo? Aspektu militarretan egia esan nik ez dakit askorik, baina adituek esaten dutenaren arabera, bi potentzien arteko diferentzia oso handia da, eta Errusiaren aldekoa da. Orduan alde horretatik, armak bidaltzea izan daitekena da modu bat luzatzeko gerra, eta nire ikuspegitik guzti honek bilatzen duena ez da hainbeste Ukraina gerra irabaztea, baizik eta Kremlina eta Putin igatzea. Gerra luzatzen baldin bada, gerra hau problema suerta dakioke Putini eta Kremlinari, izan daiteke beraientzako Sobietar Batasunarentzat izan zen Afganistaneko okupazioa, edo Amerikako Estatu Batuentzat Vietnam, edo berriki ere Afganistaneko okupazioa, eta alde horretatik, izan daiteke modu bat Errusian arazoak sor daitezen gobernuarentzat, eta batek daki, hor gobernua aurrekoan ere aipatzen genuen, gobernua eror daiteke, estatu kolpe batengatik edo bestelako mugimendu batzuengatik. Nire sentsazioa da, armak bidaltzearekin egiten ari garena da, alde batetik suari egur gehiago bota, eta bestalde ere, eskatzen ari zaiona Ukrainarrei da, beraiek jartzea, mendebaldeak nolabait ere proxy gerra honetan, delegaturiko gerra honetan, beraiek aurre egin diezaioten Errusiari, eta mendebaldeko militarren galerari gabe, adibidez. Ez dakit ez ote dan oso inteligentea. Edozein kasutan, gerturapen pazifista dugun ontzat, desde luego, nire ikuspegitik armak bidaltzea oso arriskutsua da, eskalada horretan jarraitzen dugulako horrela, eta beti ere, pentsatzen duguna, baina egoera kaskarrago bateta iritsi gaitezke. Pentsa dezagun Putini bere egoera kaskartu egiten zaiola etxean, eta honek, ekar dezake akaso estatu kolpea bere kontra, edo boterea galdu dezake, baina baita ere egin dezakena da, oraindik eta era lazgarriagoan aritu. Eta oraindik eta era suntxikorragoan aritzea gerran, gogoratu dezagun Putinek 80. hamarkadaren amaieran Txetxenia ia osoki arrasatu egin zuela. Orduan, badauzkagu zenbait zantzu, historiari begiratuta, pentsatzeko Putin inguratuta ikusten baldin bada, eta Putin diodanean da gobernua eta bere inguruko, ez baita bea bakarrik abentura militar honetan sartu gana. Erantzuna askoz ere gogorragoa izan daitekela. Eta era berean ere, egon daitezke, nolabaitezko enfrentamenduak Ukrainan, gerora arazo gehiago sortu ditzazkenak. Adibidez, baldin baude bolondresak eta egongo dira mendebaldekoak, litekena da hortik ere eratortzea bestelako arazo diplomatikoak. Arratsaldeon, Asier, zure iritzia jakin nahi nuke nazioarteko sistemaren tokiaren inguruan. Izan ere, Bigarren Mundu Gerraz geroztik eratzen da nolabaiteko sistema, hain justu ere orain ikusten ari garena ebitatzeko, ez da? Mundua suntsitzeko gaitasuna duten potentziek elkar zuzenean borroka bitartez elkarrez hartzeko sistema eta desagertuta dago nazioarteko sistema hori ez bada OTANen presentziaren gatik. Bide diplomatikoa erabat itxita dago, erabat baztertu egin behar da, etor daiteke lehen aipatu dituzun artekari hoien lanarekin batera, ze porrota momentu honetan, porrot globala ere, bada eskarelako kapaz izan, era honetako konfliktu bati, beste bide bat eskintzeko, ez da? Diplomaziaren bidea ez dago itxita. Beti irekita egon behar du. Orain, azkeneko hilabetetan ikusi dugunaren arabera, badirudi diplomazian gain ez direla jarri behar adineko konfiantza eta indarra, ez da? Edozein kasutan,
ados nago, pixkate aipatzen zenuenarekin, ez da, Pilar, azken batetan badirudi nazioarteko legedia eta Bigarren Mundu Gerra ostean gerra arautzeko hartu ziren legeak bertan bera gelditu direla. Kontua da ez dela orain gertatu. Gogoratu dezagun lehenengo aldia tamaina honetako haustura bat gertatu zela 1989an gertatu zen. NATOren Jugoslaviaren bombaketarekin. Orduan gainera, Estatu Espainiarreko hegazki militar batek egin zuen lehenengo bombaketa. Orduan izan zen, lehenengo haustura, tamaina honetako haustura. Eta gero, etorri ziren Irak eta etorri dira guzti horiek, kontua da orain arte haustura horiek Amerikako Estatu Batuakek eta NATOk burutzen zituztela, eta orain Errusiak ere. Horrekin ja, garbi gelditu dana da, hemendik aurrera, lege horien balioa utxaren parekoa dela. Eta orain Errusia izan da, eta itzi izan daiteke ez dakit, Txina, Argentina, Iran, dena delakoa. Azken batetan, den potentzia nagusiek ez dutela betetzen zergatik beteko dituzte besteek, ez da? Horrek ez dukentzen, horrek nik uste mai gainean jartzen duena da Nazio Batuen Erakundearen erreformaren beharra, eta erreforma bat multilaterala, adibidez ikusten duguna betoekin ere horrekin amaitu beharra, eta Global South edo hegoalde globalaren azpi ordezkapen horrekin amaitu egin behar da. Eta bestalde, arazo konkretu honetan, ikusirik Nazio Batuen Erakundearen bidez asuntoa bideratzea ezinezkoa izan dela, ezinbestean gelditzen dena da artekarien lana, eta negoziazioak, diplomatikoak behar dira, inoiz baina gehiago. Asier, arratsaldeon, zera, Dimitri Peskov, Kremlineko prentsaburuak esan berri du, onartu berri du, Rusiak Ukrainara soldaduzka egiten ari ziren, reemplazoko soldaduak bidali dituela, onartu du, eta niretzat nahiko harrigarriak izan diren adierazpenetan gainera esan du, zigortu egingo dituztela, erabaki hori hartutakoak, ez? Jakin nahi nuke, ea hau den irudiaren gerra honen baitan, erabaki bat, pixka bat, irudia garbitzeko, edo onarpen bat, pixka bat komunikazioaren gerra honetan beste irudi bat erakusteko, edo benetan honek Rusiaren gobernuaren baitan, benetan krisi bat ekarriko duen beste hainbat jende iradokitzen hasi den bezala, ez? Nire oso harrigarria ez da iruditu zait, zera, ez? Kremlineko prentsa idazkariak horrelako adierazpen esplizitoak egitea, ez? Nire bai, egia esan, iruditzen zait badala adierazle bat ulertzeko gerra honek daukan popularidade txikia Errusian. Dutan izan behar dugu, seguruenik ez ditugu inkestak, baina apustu egin beharko banu, apustu egingo nuke Errusiarren gehiengoa gerra honen kontra dagoela. Arrazoi askorengatik, baina besteak beste Ukrainarrak anai edo arreba bezala ikusten dituztelako. Familien artean sekulako lotura daude. Eta ez dira berriak hamarkadaetako loturak dira, ez baldin badira mendetako loturak. Eta alde horretatik, garbi dagona da, popularidade handia ez daukala gerra honek, eta orain arte jazarri baldin badira disidentziak eta jazarri baldin badira gerraren aurkako manifestazioak, garbi dagona da momenturen batean edo beste, adibidez, reemplazoko soldaduen gorpuak iristen baldin badira, haserrea handitu egingo da Rusiar gizartean, eta protesta Kremlinaren kontra eta Putinen kontra areagotu daiteke. Gainera, ikusi dugunagatik, azkeneko asteetan, azkeneko hilabeteetan, Kremlinak gezur asko kontatu ditu. Ez da gauza berria, badakigu bando guztiek gerran daudenean gezurrak zientoka kontatzen dituztela, baina orain, hain zuzen ere, egon diren gezur guztien artean, esango nuke gutxienez, pixkanaka garbi gelditzen nahi dena, txapelduna Kremlina izan dela. Eta modu batera edo bestera hori, Rusiar gizartean ulertzen arituko da, eta horri aurre egiteko, suposatzen dut horrelako neurri bat hartu dutela, nolabait ere barkamena eskatzeko moduren bat ere bada, eta arduradunak jazarriko dituztela adierazteko modua da. Asier Blas, ze interesgarria kontatzen diguzun guztia eta zure analizia. Eskerrik asko laster arte, zita, eginda, ahoza hon, etorri beharko zara, Asier.
Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, zenbat gai interesgarri, eta gainera, dano pentsatu ditugunak, apurtxuet, Juan Cruz, mai gainen jartzen zenuena, orain arte pentsatu ez ditugunak, apurtxuet, sentimentuetatik berba eginda, armen bidalketarekin gertatzen ari dana. Bai, ez, sekulako eztabaida sortzen da hor, baina, klaro, ikusten zunien, gerrako irudiak dinozu, baten batek amaitzidako la honegaz, karo, nok amaitzen dago honegaz, eta zelan amaitzen da honekin. Bai, ni lehenik eta alakoetan iruditzen zait argi utzi behar dela bakoitzan nondik hurbiltzen den analisira, eta nik Xerplasek bezala hori egiten dut jarrera bakezale batetik zalantza askorekin, baina jarrera bakezale batetik. Eta lehendabiziko iruzkina egin nahiko nukeena izan litzateke irizpide berberak erabili beharko genituzkeela aukera batzuk epaitzeko eta beste batzuk. Irudipena daukat armak bidaltzearen kontrako apustua egiten dutenak eta diplomaziaren aldeko apustuak egiten dituztenak oso erraz epaitzen direla esanez hortik etzoazte inora eta iaia zuen errua da Ukrainarrak hiltzea, halako eskema manikeista ikusten ari gara Espainiako hedabideetan nagusiki behin eta berriz eta oso modu bortitzean eta ikaragarrian eta aldiz beste aldeari etzaio exigitzen hori bera erran nahi baita. Bueno, nora zoazte, ze jarri behar duzuen mai gainean, armak bidali behar dituzue, zenbat, horrekin ze lortu daiteke, badira, militar espainiarrak sonandikoak, Ayala generala konparaziora, Europako armadako estatu nagusiko burua izandakoa eta esate du, bueno, hemen modu militarrean aztertzen badugu kontua, armak bidaliz, mugatuta Ukrainarrentzat, zibil Ukrainarrak armatuz, aintzat hartuz, aurrez aurre daukatela, munduko bigarren armadarik handiena, askoz jota, luzatzen alduzu gerra, 2 aste, 4 aste, eta biderkatuko dira hildakoak. Orduan, alde horretatik, ez dago oso argi nora zoazen. Benetan sinisten baduzu armen kontu horretan eta gerra bidean, esan beharko duzu, NATOk sartu beharko duela gerran, ez da? Hor, indarrak parekatzeko modu bakarra delako, baina hori inork ez du proposatzen badakigulako jakin, hori eginezkero sartzen garela 3. mundu gerra nuklear baten eta dena pikutara. Baina esaten zutelako, Ukraina sakrifikatu beharko da. Nik ez dut esaten horrela, Entzuten irakurri dut, eta irakurtzen zuelako gauzak, eta esaten zu, baten sartzen badan, bai Europa sartzen delako. Nik dio dana da, pixkat amaitzeko nire planteamenduarekin da, hemen badago apustu bakezale bat, eta diplomaziari garrantzia eman nahi diona, eta benetazko egitazko negoziazioei, eta aztertzen badugu nola iritsi garen honetara, eta askorako ematen du, baina ikusten da horrelako apusturik ez dela egin, eta egin dela halako talka beliko eta energetiko baten aldeko apustua, hor utziko dugu oraingoz, eta aldiz beste bidea, badakigun nora eramaten ari den, eta zer gertatzen ari den, ez da? Eta hori paitzeko tenorean, berriz diot oso erraza da, inozo batzuk zarete bakezaleak, ez zarete realistak, eta besteok zer zarete? Belizistak eta eriotzaren aldeko apustu horrek nora garamatza, ez da? Bueno, motan, Juan Cruz, ez da usu gertatzen, baina ez nago ados zurekin, ez? Nik ez dut ikusten diplomaziaren aldeko apostu bat dagoenik. Nik uste dut nik oso hitz naifak entzun ditu. Nik uste dut ez dut ezagutzen negoziazioen eta diplomazioen alde ez dagoen inor. Nik uste dut diplomazioen alde eta negoziazioen alde jende dena dagoela. Eta iruditzen zait, badagoela horrelako manikeismoa aipatu duzu, baina nik uste dut manikeismoa, intzuzen, nik beste kaldean ikusten dut. Nik ez dut ikusten batera ezintasunik, adibidez, armak bidaltzearen aldeko apustua eta negoziazioen apustuaren artean. Nik ez dut ikusten, besteak beste, negoziazio bat baldin badago, negoziazio horretan eseri behar dutenek gutxienez izan beharko dutelako zer negoziatu, baina onartzen badugu armak bidalita ez dela ezer lortzen, uste du negoziazioa bera alperrikakoa dela. Esan edo, baina inposatu duelako, Rusiak inposatu nahi duena, ez? Eta gero, niri ere, egia da, nire historia pertsonala, nire ideologia, nik ere apostu bakezalearen aldeko zegin nahi nuke, nire ere, beste asko bezala, kontraesanez betetako pertsona naiz, autuak bizitzan egiten direnean, askotan kostatu egite zaizu autu bat egitea. Baina nik esango nuke, niretzat gai honetan dago gauza bat, eta da, Ukrainak erabaki du defendatzea. Eta Ukrainak defendatzea erabaki du, eta Ukrainiako ordezkari legitimoek laguntza eskatu dute. Eta nik hori neurri batean alderatzen dut, Espainiako gerra zibilean legitimoa zen gobernuak munduari eskatu zionarekin. Eta ni dakidanez, oraindik ere
Espainiako Errepublika, Espainiako legalitatea defendatzera etorri ziren zerak niretzat eroe batzu dira. Eta niri etzait okurritzen esatea, haizuz, alperrik etorri ziren, edo Madrid defendatzen no pasaranen zean zebiltza, mundu osoko jendea zegoenean, niri etzait okurritzen esatea, uste dulako ez dela horrela, ez? Eta nik uste dut, Espainiako Gerra Zibilaren irakurketa historikoa egiten denean, arrazoia daukagu, o daukate, ni kanpotik dagoen herritar arrunt bat naiz, esaten dutenak mundua etzela ondo portatu Espainiako legalitatearekin. Eta niri oso arraro egingo litzaidake, eta, bueno, batzuek esan dute, aber zertarako, ja Franco kirabazia zeukala, eta aber zertarako azken alegin horiek. Ez beraz, nik uste dut ez dela gai erreza, eta nik egia esan esatea, nik adibidez, ez, izen da bizenekin, Espainiako hainbat politikariri, diplomazioen aldeko apustua, nik uste dut diplomazioen alde dagoela armak bidaltzaren alde azaldu den bat, eta kontra azaldu den bat ere, bai, nik ez dut uste... Este konparazio interesgarri zeitzen zabiltzen, baina diplomaziaren porrotori, Pilar, maigainan jarri duzuna bai, porrot global hori nazioartekue berak esaten zuen, klaro, ekarri beharko du nazio batuen erakundaren erreforma oso bat honek danak? Ekarri beharko luke, eta, bueno, xerrek aipatu den bezala, Ukrainia orain da, lehenago egon dira beste momentu batzuk, baina nik uste dut ja sartu garela 2022 mundu urtean, munduan, gure munduan, ze gero badaude bestelako munduak eta orain arte jaramonik ez diogu egin, baina gerra globalak edo dimentsio globaleko gerretaz hitz egiten ari gara. Ez gara hitz egiten ari foko lokaleko gerretaz. Baina Bigarren Mundu Gerra ezkeroztik adostu zen sistemak ez du inolako gaitasunik izan oraingo konfliktu hau bideratzeko. Hau da, iritsi gara 2022 urtera eta oraindik mundua suntsitzeko gaitasuna duten potentzien edo blokeen artean auziak gerra bitartez argitzen ari dira. Ez da beste biderik aurkitu. Pentsatu nahi dut, diplomaziaren bidean ere jarraitzen dutela, baina nik ez dut uste markoa bakarrik erosi behar dugunik gerraren aukera, gerra edo diplomazia, nik ez dakit nun dauden giza eskubideen blokekoak. Nik ez dakit nun dauden. Ikusten ari naizena da, horrentxe bertan ikusten ari garen irudiak, eta ikusten ari gara 2 milioi herritarrek alde egin dutela 13 egunetan. 2 milioi gaur goizean Euskal Herria irratian aipatzen nuen, Juan Cruz, eta 2 milioi izango dira Nafarroa alako 4, ez? 13 egunetan, Nafarroa alako 4 ospa egin behar izan du bere etxetik. Nafarroa, Nafar diaspora. Nafarroa alako 2 eta erdi... Hartzen baldin badugu, Nafarroa osoa bat. 3 eta pixka gehiago. Bale. Baina esan nahi duguna... Gobernuek Ego Euskal Herrian, badakigu, dinot, jende asko dagoelako bai, laguntza hori eskaintzeko prest, gobernuak, dituztela telefonuek eta e-mailek eta bar laguntzeko. Bai, baina, giza eskubideen aldeko blokean non dago. Edo eragiteko ze gaitasun dun. Ze, gerrek ere, nahiz eta batzutan astu egiten zaigun, gerretan ere arauak daude. Eta giza pasabideak ezin dira erosotu, eta erasotzen ari dira. Ezin dira hainbat espazio erosotu, eskolak, osasun zentroak, eta egiten ari da, eta ikusten ari gara. Ies egiten ari diren pertsona horiek guztiak, erditik gora umeak dira, gainerakoak emakumeak, eta ez dakigu zer gertatzen ari den hor. Ez dakigu zer gertatzen ari den, ateratzen diren momentutik, eta aurrera segitzen dutenean, nola hartatuko ditugu. En fin, nik uste dut oso herritarrok ere, oso erraz erosi dugula, gerra ala beste aukerarik ez dagoela. Bai, ni oso bat nator horrekin, eta enuke eztabaidetan tematu nahi, baina analogia... Borobiltzeko, Juan Cruzek gai honekin. Bai. Borobiltzeko. Bale. Analogia, esan edut, Espainiako gerran bazeuden bi alde nahiko parekatu, aldeetako batek jaso zuen laguntza, eta besteak ez da gauza bera hori, edo Ukraina bezalako herrialde txiki batek aurrez aurre eukitzea Errusia berriz diot munduko bigarren armadarik onena horrek dakarren guziarekin. Aldea
ikaragarria da, eta gerraren bidetik badakigu nora goazen. Eta gero, denek egiten dute diplomaziaren alde. Bueno, nik Europako Batasuna ez dut eserita ikusi konparaziora bitartekari lanetan Ukrainaren eta Errusiaren artean edo ikusten dut. Ja ez naiz herritarrezari baizik eta gobernu ez, ezta? Batetik armak bidaltze dituzte, baina bestetik segitzen dugu gasa erosten egunero 600 milioi euro jasotzen ditu Errusiak Europako Batasunetik. En hor hipokresia ikaragarriak daude, eta orduan arrelako ariketa manikeoak enaizuta zari inondik inora Iñaki, baina bai Espainiako edabideetan eskuin muturra denak, esan dut, eskuin muturretik entzuten ari gara horrelakoak, eta lotura zuzena daukate Putinekin, Azteoir plataforma jaso zuen dirua Putinen gandik, eta horrek finantziatu du Vox, eta orain entzuten dugu armen aldeko, horrelakoak badauzkagu, eta nik uste dut hor garrantzitsua dela, beste bide bat, esan dut, Afganistanen inbasioaren kontra, edo Iraken inbasioaren kontra egin genuen bezala, gerraren kontra, nik uste dut, hemen ere egin beharra dagoela, eta apustu egin bestelako ereduen alde, eta giza eskubideen alde pilik esaten zuen bezala. Aprobetxatu nahiko nuke, oso ondo inzu, eta gana darokador, bai. Aprobetxatu nahiko nuke, erantzuna kafe gelan frutizaten zuen bitartien. Donuzdanak gebretzak geratzen dielako. Aprobetxatu nahiko nuke, bizar Mikel Zabaltzari buruzko dokumentala Euskal Telebistan ikusgai, bizar Gauien, non dago Mikel, besteak beste, Mikel Zabaltza auziari buruzko papel izkutu horiek desklasifikatu alko dira, AJak kongresura eraman da, Sánchezek esan du, epailek eskatuta egingo dutela? Baina hor gurpilzoro bada, esan dute, epaileek diote ez badute desklasifikatzen, ez dagoela aski probarik auzibidea berrirekitzeko, eta auzibidea berrireki gabe, Sánchezek dio, ezin dituztela desklasifikatu papera. Beraz, hor geratzen gara, gurpilzoro horretan kateatuta 34 urte geroago. Gero, batzutan, ez da egit, Pedro Sánchezi, klase politikoari oroar ahaztu egiten zaio euren esku dagoela legeak aldatzea. Niretzat aluzinantea da, ez? Epaiek esaten badiete, nik legearen aldatu legea. Niri aluzinantea iruditzen zait, batzuek nola egiten dioten muzin aukeratuak izan ziren horretarako. Legeak aldatzeko, edo lege berriak sortzeko daude besteak, beste? Botere legeiletik jasotzen du eskabidea, botere ejekutiboak, eta epaiari esaten dio zuk egintzazu. Sistema erabat perbersoa da, eta gainera, perbersoa, berizeki mingarria da, perbersoa dalako min gehien egiten den zean, ez da? Egiten den tokian. Nola justifikatzen da, momentu honetan, hainbeste urte pasa eta gero, nola justifikatzen da hori sekretupean ere zehatzea? Nola justifikatzen den, nahiz da lege bat egon, ez da? Eta alergia dio presidente honek legeak aldatzeari, esan dut, hori izurritean, koronavirusen izurritean ikusi da beharra zegoela hainbat lege sortzeko egoera berrietara moldatzeko, ez, zirrikituak aurkituko ditugu, gero konstituzionala etorri da, ez da, eta arrazoi gabe, jipoiak ematea. Voxen zorionerako, por zerto. Esan nahi dut, zuk parlamentua baldin bakazu, eta horretarako izan zara. Besta, legeak aldatu, moldatu, berritu, aluzinante irutzen. Legeak ez du uzten. Kontsultarik ez dago, eske legeak ez du uzten. Legeak, aldatu legea, ez dakit. Nik iruzkintxo positibo baikor bat egite aldera, iruditzen zaite, pantailaratzea hau datorrela, Eusko Jaurlaritzak, Mikel Zabaltzari, Orbaiztan, omenaldia egin eta gero, eta familiari, eta hori oso garrantzitsua da, Mikel biktima moduan aitortzen duen txostena eman eta gero, ETB-en molde honetako film bat, pelikula bat, dokumental bat ikustea, bada zerbait, pelikula honek ere eragindu Nafarroan sortzea, torturatuen elkarte bat, eta lor horretan aurrera egitea, hainbat eragileren politiko zein sindikalen, ordezkaritza zabal baten laguntzarekin, hori guzti hori oso ongi dago, eta hau guzti hau dator, ahotsa.info bezalako kontrainformazio edabide txikitxo batetik. Eta nik uste dut hortik, gizarte zibilaren ekarpena posiblea da, eta gauzak astintzen dira, naiz eta eman ezin dela zirrikiturik bilatu. Zirrikituak izan badira, arestian zuk esan duzun bezala, iaski, eta profitatzen dira, eta oso albiste hona da. Irudiak ikusten gabiltz, trailerra dalako dokumentalarena, zelan gogoratzen zoian, galdetu nahi dizuet, ikaragarria izan dalako irudiak ikusten egon nahi, zema jende mobilizatu zen, bakotxa gaura dinetik,
baina danok gogoratzen dugu hau kristena izan zen. Denok gogoratzen dugunik, behintzat bai, oso ondo gogoratzen dut, eta gogoratzen ditut manifestazioak, eta gogoratzen dut nola momentu horretan ere, nik esango nuke lehenengo momentutik beretik ezitzaion inungo sinesgarritasunik emandako bertsio ofizialari. Egia da, niri orduko oroitzapenak ondorengoekin asko nahaztu egin zaizkidala, senitartekoetako batzuk ezagutzeko aukera, eta beraiekin mintzatzeko aukera izan dudalako, eta orduan gertatutakoaren latzari gehitzen diot, familiak urte hauetan guztietan pasa duen guztia iruditzen zait, krudelkeria ikeragarria izan zela, eta ondoren senitarteko eta adiskidei pasara zitzaiena horrek ez daukela izenik. Eta niri pasa zait, esan dut, eskertu dute ahotsa.inforen ekarpena familiarena are garrantzitsuagoa da, haren ekimena izan baitzen dokumentala, gaina lankide dut orentxe irudietan ikusitako bat, Loizune Amatria Zabaltza, lankide zoragarria kazetari fina. Ez, nik Katalunian sekulako arrakasta izan zuen. TV3-en, bai? TV3-en eman zuten. Audientzia orain Euskal Telebista ETV baten botako da, ez da egun ematean ETV bin botako da. Nik gustatuko litzaidake, ea Espainiako telebistaren batek hartuko duen erabakia hau botatzeko, ez? Zorionez orain baditugu beste baliabide tekniko batzuk, beste erabatera ikusteko, plataformak eta badaude, ez? Baina ez dakit, gustatuko litzaidake, ea telebista Espainiarren batek, generalista hauetako batek, bere gain hartzen duen hau botatzea, eta igual horren inguruko, ez da egitez, main ingururen bat edo antolatzea. Bere garaian, Madrilen estreinatu zenean, gauza, ipagarri bat, Espainiako lehendakari orde batek parte hartu zuen estreinaldian, Pablo Iglesiasek eta ministro batek, Irene Monterok, gaina ez gonbidatuta, baizik eta bakoitzak bere poltsikotik sarrera ordainduta, eta iruditzen zait horrek bere garrantzi simbolikoa baduela honetan guzia. Bizar ikusgai Euskal Telebistan non dago Mikel, gaueko hitzordua ez dugu galduko. Spoiler bat egingo dizuet, besteak beste bizar, ahozan honi buruz hitz egingo dugu, Endurance, ontzia topatu dute, ez da Titanic izan ziteken. 1912 urtien Titanic onduratu, 1915 urtien, honek esploratzaileek eta ibiltzen zienak batzuk eipar poluen, da beste batzuk ego poluen, hau Antartikan dago egoan da. Honen pixkat 3.800 metrora izoztute dau, eta osondo gaurko irudia da, karagarria da. Eta Endurance azaleratzeak, nik ez dakit mezu simbolikoren bat edo ote duen, ozta? Ointxe da, 2 urte pandemia zitzela, gero, azkenengo 2 urte hauetan izan ditugun gertakari apokaliptiko guztiekin, Endurance azaleratzeak, nik ez dakit, seinaletzat hartu ote dezakegun, badatorrela, marealdia, gaitzanen erdian bagauden ere, ez? Neri historia izugarri romantikoa, eta barkatu jazue, horren asialekoa baldin banaiz, baina oso romantikoa iruditzen zait, eta oso ederra, ez da, kontakizuna benipen, ezakigu benetan historia nolako izan zen, eta nik oso izki pasatzen dut, hauei guzti. Bai, ni klaustrofobikoa naiz, eta nik irudi hauek, ni pelikula bat urpekarien eta ezin dut ikusi, oso izki pasatzen dut, eta romantiko iruditzen mazaizu, ni asko posten nahi zuengatik, baina nik ez dut ondo pasatzen kamarak eta barruan nik daudenean film beliko hauek urpekarienek eta, ezin dut. Ni begira egin dute digresio bat ola pixkatarinkeria zari garen ez. Lehen galdetu duzu non ginen Mikel Zabaltza desagertu zelarik ikusi ditugu irudi batzuk manifestazio batena Gazteluko plazan. Institututik egin genuen lehendabiziko manifestazioa 14 urterekin igo ginen hola hau bete hortz denarekin poliziak ikaragarrizko bortizkeriarekin kargatu zuen eta barkamena eskatu nahi diot emakume bati ordutik ikusi ez dudan bati izan ere nik 14 urterekin ematen zuen 12 nituela edo 11 polizia etorri zen ni jotzera ez emakumeak hartu ninduen nire semea da, poliziak egurtu zuen, eta nire 14 urterekin hanka egin nuen, eta hor utzi nuen, baina ikaragarria izan zen zer nolako indarkeriarekin oldartu ziren protestak ari ziren herritarren kontra. Bueno, Shackletonen ontzia biarritz egingo dugu, esploradore irlandarra, eta munduko itxasorik gogorren eta ikue, da, eta esan dakue, izoztuta egon da, ikusi duzue, ze eder aurkitu duten ontzia. Naiz eta irakiri ez iruditu? Ez, ne, irakurriko dut, eta
historia oso polita da. Inoen ikusi ez. Baina irudi horiekin oso urduri jartzen naiz, urpekariak eta... Badakoazu beste aukera bat, eta kontua da, izotzak inguratu zuela ontzia modu horretan ondoratu zen, orduan, espedizioa jeisterik euki zuen, argazkilari bat bazuten, eta argazkilariak baditu, salbatu zituen 100 irudi ondoratzearenak, baina ez dira urpekoak, izotza ikusten duzu, eta itsasoa ondoratzen, txuri beltzean, garaia irudietan, horiek ere... Lau batzuk esan ziaten, mutrikon ikastaro bat egingo genuen, buzo ikastaro bat, nik esan nuen nahiago nuela, aizgorrira oinetetik belauniko joan, 3 minutu dote bai. Apurtxu begeizago eta kontakizuna bi bazuek erako balizadaz. Pilar Kaltzada, plazer bat. Eskerrik asko gozatu dut gaur, zugaz. Gaur, bai. Pastor Lakasta, beste horren beste, zehatxe gina dan, Iñaki Galdoz, eskerrik asko, zehatxe gina dan, ondo bukatu eguna. Maiaren bueltan dakiten egin entzutie. Frutetxuen eure konture. Orain, liburu bat idazte duten gure gelan gertatzen dien erantzuna, dakozu, Lakastari moteko. Uste dut joanen behar duela. Lakastara duen, ederto. Eskerrik asko, martxoaren 9. 8 ederra da, baina 9. be bai. Eskerrik asko bian arte.